I need everybody, everybody, everybody to make some noise. Make some noise in here.
Perdona eso, perdona eso. Okay.
Y bien. Kaixo, egunon eta ongi etorri denoi, eskerrik asko etortzeagatik. Azkenean Egurdiak utzi digu gaurko egun hau antzinera eramatea eta hemen gaude denok, espero dugu gozatzen. Egunon eta ongi etorriak berako lehendabiziko erraldoien topaketara. Bertze topaketan egon ginen bertze herri batzuetan, baina beran lehendabiziko aldiz egiten dugula eta konten gaude denok ez da. Berako bestak gainean ditugula, hemen elkartu gara, Solaldeko hainbat erraldoi konpartsa eta haiekin batera ezinbestekoak diren musikariak noski. Egun polit bat pasatzeko. Elkarlanean, urtean zehar presatuko dantza eta bira multzo ederra beratan eta bisitari guztiei eskaintzeko. Gure esker ona zabaldu nahi diegu, Lesaka, Etxalat, Igantzi, Zunbilla, Doneztebe eta Elizondo herrietako erraldoien konpartsa osatzen dituzten kideei. Eta gaurko egunen ezinbesteko alegina egiteagatik egun polita eta divertigarria izan dadin. Txalo bero bat beraientzat, favorez. Eta bertze, gure esker zintzoenak ere, Lesakako gaiteroak, Bortziriko gaiteroak, Elizondoko gaiteroak, Baztango gaitariak, Ezpelur gaiteroak, Berako txistulariak eta Berako banda osatzen dituzten kide guztiei. Beharrezkoa musika gaiak gure herriko kaleak betetzagatik. Txalo bat beraientzat ere, noski, txalo bat ere. Eta orain, zati ofiziala, eskerrak eman nahi ditugu ere, antolatzaile lanetan ibili diren pertsona guztiei. Aipatu nahi genituzke gaur bereziki Raúl Iglesias eta Joseba Lasarte, beraiek hartu dute beraien gain antolaketa gehiena. Txalo bat, karo baiet. Eta nola ez ere erakunde ezberdinei. Haien artean, Berako udala, Berako kultur batzordea eta Berako erraldoien konparsa, noski! Eskerrak ere luzatu nahi ditugu laguntzaile bezala eta arlo ezberdinetan laguntza eman duten pertsonak, erakunde eta komertzioei. Hau da, gure txoko elkartea, Laro Goxo Arategia, Xuga Ostatua, Zarobe Okindegia eta Manuel Taberna edariak. Eta bukatzeko ere eskerrak eman nahi ditugu hemen elkartu zareten guztiei. Haur, gazte, heldu, eskerrik asko benetan ilusioan hitzekin, prestatu dugun ekitaldi honetan parte hartzagatik eta espero dugu zuen gustokoa izana. Eguneko egitaldi nagusia ailegatu zaigu eta bertan talde bakoitzak dantza bat egingo du. Bera, Lesaka eta Igantzi lehendabiziko, Zunbilla eta Elizondokoak gero, eta saioari emaiera emateko Doneztebe eta Etxalarkoa. Txalo bat denentzat. Hemen paperatik erori diren horiek, badaude ere pertsona unitz, norgoiztean goiz giki direnak, lagundu dutela prestatzen gozaria, lagundu dutela garraiatzen erraldoiak, beraiei ere esker honenak eman nahi luzatu nahi diegu, noski baiet, eta baitere urtetan eta urtetan erraldoiekin ibili direnei eta guri lekukoa utzi gaituenei, beraiei ere txalo bero bat, eskerrik asko, eta eskerrik asko etortzegatik.
Bai.